Ongi etorri 2020-2021 ikasturtera. Ikasturte hau bereziz izango dalez, hemendik oso ikastolara sartzeko erabiliko dugun protokoloa. Zierrekoak idazkaritza dagoen aletik sartuko zarie. Idazkaritzara heltzerakoan temperatura neurtuko jatzue. Hogeita hamazazpi baino gitziago izan ezkero, gelara igo ahalko zaria. Igotzeko, gezizek adierazten daben moduen, eskumako aldi erabiliko dugu, eta eskerreko ostera bajatzeko. Igatzerakoan, bakoitza bere klasera joango da, eta bertan, gel desinfektatzailea egongo da. 3 eta 4 debatzekoak ate honetatik sartuko zarie. Nondik joan jakitzeko, bezirrosa fuksia deko zuez lurrean. Sarrera eskumetik izango da, eta eskerretik irteera. Puntu honetara iristerakoan, irakasle batek temperatura neurtuko dotzue. 37 baino gitziago izan ez gero, igotzeko aukera izango duzue. Eskumatik eta zuen solairura igoko zaria. 4. solairura. Euria bada, azken prozesu hau solairuan bertan izango da. Orduen, 4. pisuen zauzienien, bakoitza bere klasera, eta bertan, gel desinfektatzailearekin eskuak garbituko dozuez. C bat eta 2 hemendik sartuko zaria. Ate honetara iristerakoan temperatura neurtuko jatzua. Hogeita hamazazpi baino gitziago izan ezkero, sartu ahalko zarie. Gezizek adierazten dabe moduen, eskuma sartzeko eta eskerra irtetzeko. Eskaileretan ere berdin izango da. Orduen, bakoitza bere klasera joango da, eta han gel desinfektatzailea izango dozue eskuetan eman ahal izateko.